Zilarrazko mailan jokatuko du Tolosa Eskubaloiak hurrengo denboraldian. Ostiraletik igandera Usabal kiroldegian jokatu da igoera fasea. Eta ostiralean eta larunbatean lortutako garaipenei esker, lortu du fasea irabazi eta maila zigotzea Tolosa Eskubaloiak. Ostiralean txapeleta handbolen arteko partiduarekin hasi zen igoera fasea. Handbolek irabazi zuen partidua 26 eta 33. Ondoren Tolosarrentzat izan zen txanda. Hauek 30 eta 24 irabazi zuten lehenengo jardunaldian. Igoerari begira lehen pauso garrantzitsua eman zuten etxekoek. Larunbateko jardunaldian Kajasurrek txapelari 20 eta 28 irabazi zion. Ondoren Tolosak txapelketa erabaki zuen partidu lehiatua irabazi zuen. 25 eta 24 handbolen aurka. Igoerako txartela lortu zuen honela talde urdinak. Igandeko azken jardunaldian Kajasurrek 31 eta 29 irabazi zion handboli. Tolosak 19 eta 21 galdu zuen txapelaren aurka. Banakeko sari dagokionean goleatzaile nagusiaren saria Joriz Goikoetxeak lortu zuen, baita jokalari onenaren saria ere. Atezain onena Tolosako Urtzi Otegi izan zen. Zaleek eta taldeko kideek merezita ospatu zuten lorpena kantxan, baita ondoren udaletxean egin zitzaien harreran ere. Bai, oindikan sinistu zinik. Ja bagenekin gorra izango zala eta lortzeare oso zaila izango zala, baina ja behin lortuta, ametxo baten. Bai, atzoko aia zan, gure erretoa esatea hona eta, ja lortuta gero gaur ja bai tensio gutxixokin etorri gala, baina, ja bigarrengo zatin da afizioita eskertu nahen irazen egin, baina, azkenen ezin izan da, baina, listo, inda, igota, helbura lortuta. Ja hasieratik genekin gorra izango zala, ja Kordoba ostiralen izan genuna favoritotza hartzezan, hasiera batetikan. Toi irabazita gero, ja aurrengo partiun pentsatzen. Justo gure partiu horretikan ostialen bertan ikusi genitun katalanak eta esan genuen, ostra, igual hauek guendikan gehiago izango ja Kordobako baino. Toixe pila jarri eta gerra ematea eta lortu. Eta gaur disfrutatzen. Sentitzena garagarria, kriston satisfazioa. Lan hain dugu urte osoa hau lortzeko eta guk ez denun sinisten. Baina lagun asko dauzke eta denak esate ziguen zenula ez erringo. Baina, hau fasa golaztea premioa eta iraztea garagarria. Egon ginen, enteatu ginenen Tolosan zara, nik umeek entrenatzitut. Denak nervioso, denak ikusten sorteo bat dena eta Tolosan golaztea, nik hori nahi nun Tolosan golaztu, afizioa egin, umeek gehi apuntatzea, eta zio, increíble. Gaurko partidua, oso nekatuta gauden, kilometro asko egin diteu, eta orduan ezin izan dugu irabazi, baina, behintzat aurreneko bik ateiteu importante ziala, eta guri esate ziren beti Kordoba eta Sankirzen, partidu zaila ziela, eta lortu dugu, zike, bastante ondo. Denekin, ekipokokin, gurasokin, neskakin, denekin, celebratu eta gero atxaldeko 8 udaletxea bat, eta espero giro honatea eta celebratzea dena herrikokin, ambiente hona eukitzea, herri.
it's been no bed of roses, no pleasure cruise. I consider it a challenge before the whole human race, and I ain't gonna lose. We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time to lose us. Yes, we are the champions. Herri guztia gukin daola, eta gustatzen zaiela gukite duguna, eta horrexe alde hortatik oso pozik. Bai, hemen ibiliko gea, hau ebintza bai nik ez dakitzen goten, baina pentsatzet hemen gau arte ebintzat egongo gea, eta hemen bueltaka ibiliko gea, eta ondo pasatzea. Ze azkenen denboraldi guztiko frutua edo izango zen hau, eta ikustea jendeak laguntza igula, eta hori oso politia da, eta eskertzea. Bai, urte gorra izango aurren urtekoa, baina, bueno, gutzako gaztentzat eta ikaste dunentzat politia izango eta aber ateatze dugun. Poza handia egia esan, Ez genuen espero fasian sartzia, gutxigo goendik irabaztia, eta udaletxea eta plaza erdibeteta edo jende askokin egotia, postasuna handia emate dugu. Guk taberna itxi arte hortik ibiliko gara, hasik nahi duen guztik gukin etorri, eta bestela eskertu nahi die egun guztioetan Usabalea saltzia, eta urten zehar parti guztiak ikustea jundian eskertu nahi eure bai ega bere seguru ez genuela lortu duguna.